nor, nor, nor. Norka gintzen du hemen eta hor. Erne mundu guztian niban ator. Jokonetan ez diot inori azertzor. Gertatzen da hemen. Ba, oraintxe bertan esan diet ez dela emanaldirik egongo. Nola ezetz. Noski egongo dela. Zer? Emanaldi egongo da. Peterrek zuzenduko du. Zer? Peiok? Niri aginteak entzen ari zara ikaslo guztien aurrean. Bai. Horrela nahi errespetatuko. Sentitzen du, baina horrela dira kontuak. Izan ere, nork agintzen du hemen. Nik.